Eskerrik asko gaur bertaratzearren. Azaroan hasi genuen proiektuaren bigarren pauso honetara eta hain zuzen be orduan martxan jarri genuen ekimenaren sari banaketa egingo dugu gaur. Txanoko udalak, udalerriaren eraikuntzan parte hartu zuten emakume zornotzar guztien lana, omendu eta aitortu nahi du. Emakume aitzindariak 11 emakume, 11 historio lelope horretan, 1940tik gaur egun arteko Amorebita Etxanoko historia plazaratu nahi dugu. Emakume zornotzarrek kontatutakoa aldarrikatu eta ezagutarazi nahi dugu. Haien istorioak eta bizipenak entzun eta ezagutu nahi ditugu. Bai hemen jaio eta bizi ziren emakumeenak, bai Amorebita Etxanora egoera ezberdinen ondorioz iritsi zirenenak be. Azaroan zornotzarrek postal bat jaso genuen etxean. Entzutea, helburu izan zuen mezu batekin. Zergaitik postalak? Guztiz, ahaztutako komunikazio euskarri bat direlako. Adibidez, daienek eta ez dabi ezagutuko postalak zer diezan. Orain bai ez? Bai. Guztiz ahaztutako komunikazio euskarri bat direlako, baina urte askotan zehar erabili ziren animo, inpresio, afektu egoerak transmititzeko. Zornotzako 70 postal baino gehiago bildu ditugu. Eta hoietako 11 postaletan oinarritu da Irati González argazkilaria plazan ikusi dezakegun proposamen artistikoa sortzeko. Iragana eta oraina argazki berean elkartuta. Baina ekimen hau ez da hemen bukatzen. Urtea betetzeko azaroan berriz elkartu egingo gara, orain jaso ditugun errelatoei aurpegia ipintzeko. Zornotzako zineman, Zornotzako aretoan dokumental txiki bat ikusteko aukera izango dugu eta Zornotzako historia eraiki zuten emakumeetako batzuekin egoteko aukera izango dugu bertan. Hori azaroan izango da, baina oraingoz jaso ditugun 180 kontakizunen irabazleak zeintzuk diren jakin behar dugu. Horretarako, Jone Goenetxea dugu gurekin, Anboto aldizkariko zuzendaria da bera eta jasotako mezu guztien artean 3 aukeraketan parte hartu duen epaimahaikideetako bat da. Jon Urutxurtu irakaslea da bestea eta Eider Etxeandia abeslariarekin 3. Haiek aukeratu dituzte saritutako 3 kontakizunak. Jasotako testigantzak bereziak eta hunkigarriak izan dira, ez bairik gabe. Haietan gure herriaren nortasuna nola eratu egin den belaunaldi ikusi egin dugu. Jasotako kontakizun guztiak izan dira zoragarriak eta oso eskertuta nago herritarrek eman diguten erantzunagaitik. Baina epaimahaiak 3 aukeratu ditu saria jasotzeko. Irabazleek 500 euroko amore bonoa irabazi dute Zornotzako dendatan gastatu ahal izateko. Besterik gabe, sarituen izenak ezagutzeko ordua heldu da. Deiene Pérez, nire eskerretara, Andoni Barañano eta Cecilia Rodríguez. Cecilia Rodríguez gaur ez da bertaratu, baina topeuko dugu eta bere amore bonoa emango diogu. Zorionak 3 eta zuen esanetara, oi? Azaldu zer ipini duzuen postale. Nire mama eskolara zijoan eta mutilen eskola eta nesken eskola bananduta zegoen. Eta desberdina zen, mutilak beste gauzak ikasten zuten eta neskek beste batzuk. Eta neskak ezin zuten jolastu mutilekin, mutil batzuk ez bazuten jolasten neskekin. Eta gero etxean bakarrik alzuten jolastu gutxi bere lagunekin, segin behar zuten etxeko gauzak. Hori amamako eta batzuk? Bai. Ze ondo, eskerrik asko, behien. Eta Andoni zuk bete amazez? Nik lehenek eta behin zehaztea, nondik etorri zan, egiteko iniziatiba, eta zeran, nibili nintzen ikasleak motibatzen, irakasle moduen, orduan, momentu baten postal bat sobratu zan, eta esan egon, segaitik ez dut egingo nik ez da, olako bat, danok eukin dugu hor emakume referente bat familian, orduan pentsatu nuen, mama memorian egitea, eta, hortik hasi nintzen, pentsatzen zelan josi gaiarekin, eta olerki formatuan egitea pentsatu nuen, eta amamaren bizitzarekin beste emakumeen bizitzak ere islatu edo ezagutxera eman nahi nuen, eta hori urten zen, eta posik, bai egindako lanagaz, eta dibes familian eukin duen
harreragaz bai, bueno, olerki honek asko unkitu dau nire ama, nire izeko, nire familiako beste kide batzuk. Eta espero dut, bueno, beste familia batzuen be islada izatea. Nire amaman bizitza, beste emakumena bai. Bueno, lehengo eskerrak emotie, epaimaian parte hartziarren, eta, bueno, placer bat izan da, lehengo eta behin, parte hartzea oso altua izan dalako, 180 pertsonak parte hartzea, idatzi egin behar dan leku baten, gero postontzi batera eraman behar dozun lekun baten gaur egun, ez da oso ohikoa. Orduen parte hartzea oso altua da, eta horrek igual esatea nahi dau, badauela zer kontau, edo hor badauzela historia batzuk, normalean euretaz ez dienak galdetzen da jenteak posik kontatzen dauzenak, ez? Eta gero behin irakurtzen asterakoan, arreta deitu doztie gauza askok, ez? Lehengo eta behin iloba asko amamen bizitza kontatzen, ez? Emakume askoren bizitzak, ez? Eta gero historia asko, eta batzuk lehenengo pertsonan, kanpotik Zornotzara, bizitzera, etorri dan jentearena, ez? Eta gehienak gainera esperientzia positibo bat kontatzen, ez? Etorri diela Zornotzara, eta batzuk orain dela gutxi, eta beste batzuk aspaldi etorritakoak, eta esperientzia unkigarria kontatzen. Orduan, horrek be arreta deitu dit, eta gero, hori gazte asko, amaman historiak idazten, eta iruditzen jate garrantzitsua dela transmisio hori, ez? Feminismoan ikuspuntutik agian gazte askok ez dabielako ezagutzen, emakume askok zelako alegina indabien, ez? Eskubideen ikuspuntutik gaur egun gauzen lekuan egoteko, naiz eta ondino bide luzeak editzen jakuneiteko, bide zati bat egin dugulako, eta iruditzen jate ekintza garrantzitsu bat hau transmisioan ikuspuntutik, bai. Hiru atal eukin dauze, kanpaina honek hasi ginen azaroaren 25ean kanpainaren aurkezpenagaz, bigarrena da hau plazan dauzen lonak ipinita nazten diezenak argazkiak eta argazki zagarrak eta gaur egungoak, eta hirugarrena izango da 11 emakumeen ahotsa batzea dokumental baten. Ze jonek esan dago oso politu, ez? Transmisioa importantea da, eta testigantza, orain batzuk batu doguz, ez? Baina usteot, berai entzutea, askoz ere aberatzagoa dala, oizen aldala, eta bilatuko doguz, esperot, 11 emakume zornotzar xelebre, eta beraien ahotsa batuko dugu dokumental bat. Baina hori, aurkeztuko dugu hori, azaroaren 25 buelta horretan. Gai globalagoa, emakume guztiak biltzen dituena, orduan egin behar izan nuen nire amamaren bizitzaren irakurketa bat. Hor, bere gertakari edo bizitzako etapa azpimarragarrienak batzea, eta hori olerki baten zertatzea.